nire gala, bi lagun gaude, danetan. Bat igual egongoa, bat dana, baina gutxinak. Zantikan, dia espazio ederrak. Alde batea, eta bestea. Zure armatuakin, da zure gauzakin. Individual. Hoi dana da, individual. Eta ez dezu kalte egiten bestiai, eta bestiak ez dezu zuri kalte egiten. Adornatzeko eta... Adornatzeko telebizioa, znabazu, hemen telebizioa asko azke, baina zu ze telebizio ekarri, o ze kuadro bat, o ze zea bat, ekarri zazuko. Baina telebizioa ekartzeko hasi nintzen da, esan nun, baina ni telebizioa denetan, ne kontu zakat, han euskaz jartzen bali bat, eta besti hoi, labuz bat galetan, telebizioa. Eta gero, enguzti telebizio bidare, piskat, ate nahi da. Pero, gero kuartagun da, radio ere bakat, zen, beste molestatzen, ez doitzen, eta radio garen txigela zaiz, eta